Y para el uno que venga de vuelta en Minecraft Euskaldun Mod, Minecraft Hardcorean beste sei obretekin gaua heltzen ari da eta ez da ideia ona hortik ibiltzea gauez. Ea, lo egin dezakegun eta hemen ikutsi genuen, hasi egin genuela pizka bat gure txetxoa adresentatu edo pizka bat eleganteago utzi, esan dezakegu. Eta oraingoko honetan ba ez dakit, ideia pizka bat da igual janariaren arazorik konpontzea, baina ez dakit nola egia esan da. Ditute horiek hil nahi eta mendik ez dago lan animalirik hil dezakegun animalirik, beratuko dugu hor dago arditxo bat. Eta janariz neko ez da iaia soinurik entzuten, baina bueno. Handi gutxenez ez dut soinua iaia entzuten, segundutxo bat. Vale, orain hobeto. Beitu, hemen badeko guko bat txikitxo bat, ikatza, takata, hemendik ez ebez. Puf. Izan da janaria arazo asko ikatzen ari dizkigu, baina bueno. Sabanan beitu, handik ardiak daude. Berazan bestaldean zeuden ardiak berbo da katu alditugu, janaria pizka bat izateko. A ver, principio zitutala behar ardirik, baina ez dakit. Zitutak atu nahi, ez dakit, animaliak dira. Eta honak dira. Zitugu hor bai edo baiak atu behar. Hendik bat zeuden behitu, han badaude ardi batzuk, adibidez. Eta holan txuriak mantentzen baditugu hobeto, zeren eta, bueno, holan pixel arten bat edo nahi badugu mundu honetan, ba askoz ere hobeto. Txuriarekin gero tintatzeko errestasunagatik eta bar. Ongi, ia pixka bat aragiarekin eta bar mantentzen garen gure hortua pixka bat onditu arte, edo eta hortu hobeago bat izan arte edo egine arte. Vale. Eta momentuz listo. Vamos a montar el saspi. Vale, ondo ez dago txarto, saspi. Spitzuletoi gozo. Jateko. Primeran. Txenez, zehozer ezer baino be. Bale, hau orain kenduko dugu. Egitea, bale, itarten gordeko dugu artilea eta artilea hemen txe. Ere momentu soberan dekogu. Bale. Eta horra aragia. Ordu nago egingo dugu hau. Eta erlojuari bateria gutxi gerotzen zaio. Erloju inteligenteari. Eta hemen ez labetan biakatuko du, bueno ez dena, batzuk. Eta gero beste batzukin eskalera batzuk egingo ditugu izateko adibidez, bada espada. Egingo dugu beste bat. Eta egingo dugu hauetako beste bat. Apale. Eta horren sobrazko harria, hemen txeurtziko dugu, eta joango gara gure bide hau desente ustera slabekin pap ongi hain aukendu oso da eskelerak hemen joan behar direla pixka bat airean esan dezakegu eta gero ja hemen eta orain hemen. Vale. Ongi. Eta bat hemen. Hortz, primeran. Eta gainera lan hau zera, ez labeatuta asko zere hobeto.
Barbadon arte jetxiko ditugu zuzenen eskerekin. Erreztasuna errezago egiteko bidea. Hemen bat jarriko diogu. Behin beste bat joango litzateke. Eta hor beste bat, eta listo. Gaude nivel horretan. Jan egiten zaigun bitartean zozer egiten dugu. Bale, pizka bat hasi bar garako ondo investigatzen eta abar. Hau ondo kenduko dugu. Eta eslaba hemendik. Eslabak hemendik, bidontatik. Pizka bat... Zuzena, zuzena. Zuzena komin artean badakizu, Hau hemen. Hau kenduko dugu. Hemen hau. Gero eta eslab gehiago gero eta hobeto. Hau hemen, holan. Epa. Zeratuko naiz pare bat bideo grabatzen zuzenean, jarraian. Katxiz? Katxiz laporre. Bale, oso ondo, labute. Eta edozin momentutan hilko zait erlojua beraz soinu raro entzuten baduzue. Nire erlojo hildera da. Bai. Bale, ongi. Venga, gora. Beituz elegante usten ere gauden hau. Eta hendik jarriko diogu, ez dakit hau adibidez hona pizka bat horma edo egiteko, ez dakit, lako zeo zer. Bale, janari egin zaigu. Eta orain kristala behar dugu. Horretarako area, bale, bueno, jango dugu hau. Eta arearen bia joango gara. Ongi, jup. Eta desertura, total, etxeako aldean dekogu kriston desertua, gara burru nago joango. Mementuz. Bitamankoa bat dago. Ni sartuko gara orain, Txeko dugu area egiten eta... Beriatuko dugu... Ostia, ze susto, me cagoen la este. Hori izan der lojua. Hori izan der lojua. Soinu arraro hori. Ez dakizin bat barko dugun egia esan da, bueno, pizkatxo bat. Txup. Hau ere kenduko ditut, eta listo momentuz, soberan. Opa, haze hostia pare mandin zen. Baita ere, pentsatut aztea egiten aventurazko mapa bat, aspaldi ez dudala egiten, eta topatu dute survival mapa bat, baina posapokaliptikoa da, hau da. Bueno, mundua pikutara joan dela eta bizirik iraun behar duzu, alduzun dena, nolabaiteko herri bat da, eta ere dituelako lege berezi batzuk esan dezakegu, eta horrekin saiatu behar zara, hori. Bizirik ateratzen. Ez dago ezer. Zombi bat. Kaixo lagun. Gutxinez zombi areagia. Mendik ez dago ezer. Sandstone hau nahikotxo. Nondik agertu da zombia. Beraz hemendik bide bat dago. Bai, bidia. Hartu du cobblestona. Ui. Falsa alarma. Zan spawn bat. Antortza gehiago behar ditut. Antortza barik ez dago aurrera joaterik. Ez dakit.
Zetoko ekarri dudan harri zuria, baina bueno. Eta beste hainbat antotxa, eta aurrera. Hemen, orain hartuko ditu errekurtsak eta bar, lasai. Kriston koba. Vale, kriston koba dekogu hemen, ongi. Hori ona da, vale. Hori jakinda, nahiko ondo goaz, baina momentuz, esploratze gustatuko litzaidake, baina janariz pizka bat eskaz goaz ordun. Pizka bat janari gehiago dekogunean, ba, sartuko gara ona. Momentuz, pizkatxo bat aguantatuko gara. Zortzi burdin, primeran. Ondo, asko gustatzen zait diamanteak topa ditzakegulako eta ara gauzak, eta benetan gauza interesgarria dala hori. Baina, eguna joan data. Gaua egiten dabil, eta lokartzera zuzenean. Zuzenean. Harineketan. Hortxe, primeran. Txatik edo albo batetik igual behar badabe. Inbarko nioke. Hau txeko dugu. Hau, epa. Hau montuz txeko dugu. Baita hau. Tolantxe beste alderuntzo egingo dugu ea. Zer dagoen. A ber, zer dagoen beste aldetik. Pizka bat alde horretara joan gara eta ona. Katza. Basebez, bai, hombre. Bai, hemen lurra dau. Eitu puti pizkatxo bat. Bueno, pizkatxo bat gehiago ez da inoiz txarto. Ongi, osea, hau interesatzen zegu kopa horrekatik, vale. Ondo dau jakitea. Koba hori eksploratzeko ondo, lasaitasunez. Jop, bai. Bai. Zombia entzun da. Menek entzun da zombi bat. A ver, eso. Garra da, honen behan zer dago eta ematen dago ezetz. A ber, behatuko dugu, baina ez dago ematen hemen ezer dagoenik. Lurra baizik, besterik ez. Ba ez. Ale, ba hortxe geratzen da dana. Ale, hop. Egun da Santi mamiñan. Vale. Ongi doa dana, A ber. Kristalarekin jarriko gara. Hau guztia kristalez. Jarriko dugu. Epa. Hau guztia be. Onarte, eta orain. Hau. Jup. Ongo eta hemen teiatu egiteko. Estela. Zaila sobran dekogu, beraz. Urtuko dugu honekin batera. Hau guzti hemen utziko dugu, hau be. Ikatz gehien utziko dugu baita be, ez dugu behar. Dena ikatz dana gainean eramatea. Horan nile egiten bagara, ba hobeto hemen uzten dugu ikatza. Edo ikatz parte bat.
Eta iaia, barramentak eta bar prestatu beharko dituzke hori, koba esploratzeko. Besterik gabe, ea zer topatzen dugun. Bi pikotxa. Vale, zenbat goaz, da galdera. 15. Vale, minututxu batzuk gehiago. Oraindik ia janaria. Hau dekogu. Txatzen eri nahi hemendik bidetxo bat egitea. Hau eta hemendik ateratzea zuzenean. Horrauntz. Vale. Eta handik sakonago den toki hortatik zaitu nahi zurbiltzen. Hor bildu algaren, pizkatxo baten. Sakonagoa den alde honetatik, hemen olagarroak eta bar dauden alde honetatik, hemendik hortua egitea. Zonaldo honetatik. Hau behar bada pizka bat kendu. Hala bi blok edo ur daude, minimo. Bai, horrelako oso zer. Bai. Horrelako oso zer egingo dugu. Urrengo gozaioan egia esan da lasaitasun osoz. Prestatuko dute lurra. Prestatuko dut harri pizkatxo bat be, eslap asko. Egia esan da ja, zuzenean. Hau sartuko dut. Hau honekin eskon geratuko naiz. Hau hartu. Bitarteko bat egin. Eta bitartean landatuko dut hau. Hemen txati bidez. Eta joango naiz lurraren bila. Egia esan da. Ez dago askoz gehiagorik egiteko momentuz. Hor. Eta besterik gabe. Espero zuen gustuko izatea. Gustuko izango duzue, badakizu zein behar duzuen. Eta hurrengo arte launok. Agur.